parrandarako gogotsu zaudete leku aproposera etorri gara. Oñatiko jaiak eta Errosaixo jaiak ospatuko ditugu datozen minutuetan norekin, Oñatiarrekin batera eta zuekin pantailaz bezalde zaudeten guztiokin. Beraz, indarrak hartu, festa ikaragarria egingo dugu eta jarraian. Indartsuago itzuli da nagusien danborra da San Miguel jaietarako gogoratzen dituzte danbor eta barrilak. Hori bai, aurten inoiz baino indartsuago eta inoiz baino dantzari gehiago batu dira kaleak girotzera. Sekulako giroa jarri dute, zeruari begira egon dira, baina argi dago danborra eta barrila jotzen tonuan eman dutela Oñatiarrek, ez du eta euririk egin. Banderakin, baina ez gainera nola nahi, bandera alde batetik bestera eta dantzan baitxa. Hori da, ere nimi da. Etorri die San Miguelak Oñatira gogotsu. Bai, aspaldiko partez, gustora. Urtero parte hartzen duzu danborra? Ba, azkenengo urtietan ez, baina bai, parte hartu izan dut. Eta ze moduz doi aurtengoa, giro ona edo? Ondo, gustora. Bueno, bikote, hemen Oñatiko danborradan badago berezitasun bat, dantzariak urtetzen diela, debagoieneko gainerako herrietan ez bezala. Bai. Bueno, urtero dantzariak urteten die, eta aurten okerrez banau, sekula baino dantzari gehiago gainera. Bai, 3 kintuak. Ba, aurten 2003, 2004 eta 2005. Lehenengo aldiz, mutilen taldian launeska sartu gara, eta aurten nobedadia izan da. Orduan, zeuek launeskak mutilen artean, aurreko urtietan eta parte hartu izan dozu. Ez, inoiz, lehenengo aldiz. Estrenoz, mutilen talde baten, launeska ze moduzko esperientzia oso ondo, oso ona. Erresa da, barrila jotzia. Bueno, ensaiotara junda bai. Ensaiotara junga bez. Guk ulertuta dauku, danborra jotzia baino sailagoa dela barrila jotzia. Bai, adi egon bizara zuzendari xari. Zu adi egoten. Bai, horretik jarri gara filan, azkar. Kamelo errepartiu eta kaka jaso eta poko maz. Kaka jaso aurrian doiozen zaldixan. Zaldixan kaka jaso eta... Bueno, ze moduz doia urtengo danborra dia. Ondo, euriantzan ez da uino, osea... Bueno, hori izango da fin joten duzuela eta danborra joterakoan nota danak ondo mutu. Ez, jo arek. Hori, fin da bizela. Hoi ba.
Hoi ba. Jo, igual karamelo batekin umen ba buru. Hoi ba, bai, bat ematekin. Hemen zenbat fanta daukutzun, dana garra. Bai. Haue, Bueno, gora oinatiko jaixa. haue, bergako, bai. Bergakoa dala. Haue, baitzea. Anentzako aliauko jatzu gaurkoan patxaran. Ba, usteot ez, Aurten doble hartu dugu, enbe la botella 8, baina usteot ez da jauko. Egarrixa ez da zemen oinatiarrak, festako. Neskaile esaketan daue. Bueno, aurtengo inkorporazio barrixa zaela, esan duzku zeuri hemen, zeuen kompainia honetan. Bai. Zer doia tamborra dia? Ondo? Oinik, zenbat biderren zaila duzu, zenbat baso apurtu duzu gaurko bandejia hain zuzen eruteko? Bapez. Bapez? Super ondo. Danak bandi ondo? Danak zuzen. Danak zuzen. Ze trampa duko horrek? Bapez? Kamareria zara? Kamareria, bai. Hor ba, ez. Ez. Trampi hain dani sinistu. Hori sasoia daukotzuena zuei salto baten, dantza baten hemen danborra dan. Bai, Bueno, zuei zein urtetakoa zaie? 2004. Aurten ez dakit danborrako barrilak badazen danborra, baina dantzarixa sobran. Ia, bai. Ze moduz doia danborra dia? Oso ondo, gustora, bai. Disfrutaten zabitzeala, Ia. Bai. Zer sentiten dozu hemen dantzan zabitziela eta dana begira, aberni peikezen dut. Hombre, apur bat urduritasuna, bai, baina batez ere postasuna, ze bi urte imari, Irribarretxu zaude beste behin, iritsi dira San Miguelak oinatira, eta nola ez, jaien hasieran txantxikoa jaitsita, danborrotxak nagusi kalean, zuretzako gainera, aurten urte hurren ospakizun bat ere bada, ezta? Zenbat urte? Oin dela 13 urte apunta nintzen, eta gaur egun berezitza da niretzat. Orain 13 urte eta gainera danborra dan, gauza ezberdinak egiten edo ez, gidari lanetan, danborra jotzen edo parte hartu duzu. Zertan ibili zara urte guzti hauetan? Ba, lehenengo 5 urteetan danborrian, eta gero atzerrengo 4 urteetan edo 5 COVID-ak enduta, zuzendari. Zer gustukoen? Zuzendari, bai. Zuzendari. Oin kontatu guri inork entzuten ez gaituela, zenbat entxegu egin dituzu bezuek? Ba, isa etara fangara gu. Ba, sako inju, Zenbat izan dira? 6 hola, bai. 6. Eta prestatu dituzuen dantza koreografia guztietatik zein da zailena? Fandangoa. Duda gabe? Bai. Erakutsiko diguzue guri orain atxeen hartu duzuela pixkatxoa nola den, abe? Eskuma eskerra vuelta. Ez dakit, nahikoa entxegatu duzuen, edo entxegu gehiago behar duzuen, baina txalo hau ez zuentzako. Eskerrik asko bikote, gora San Miguela! Gora! Zuei sukaldari, gaurkoan San Miguel jaisak azteko, zein menu hemen danborra dan? Zein menu? Ze menu preparatu duzu danborra dan? Ez, more ona, bokailo batzuk, zerbeza batzuk, eta ez. Eta horrekin injarrak hartu eta burrumba hotxak kaleraz. Hori da. Noa torre zara iba? Trampolinetara eta dauzin txabliak da, Jolan eurisa zan jolastera. Uste zauet, iari eiten, jente asko torri da. Bai. Eta nun ibiltia pentsa duzu? Hor dauen txable bat, iken dauen hueltak eta salto eta horra goiaz. Eta zue pentsa duzu nun ibili? Bai, toki gualian. Eku gualia? Bai. Aukera diferentia dituzu, Bai. Eta berdinean? Bai. Behin da berriz edo behin bakarrik eta gero beste probauko dituzu? Behin bakarrik eta gero beste probauko ditugu. Fija honez, horietako bari zauzeila danok? Ze pasatzen da horietako? Txabletan, ezikinketako zabatiakin eta Eta ezibitzeko jantzietak kendu horreatik, kendute. Zamurrena da kendu eta ia barik ibiltia, ezta? Bai. Eta nun itxi dituzue? Han, puntan. Eta gero topaiteko zer, endreo hundixa igual? bueno. Ja, hori behixa. Eguraldi hau dauen ikusi ja kanpuan zela dauen, pentsatu ona etortia, geratu gara eta ona etorri gara. Plan oso polita. Zein da plana, danetan ibiltia ero bat beste baino gehiago guztosotzu edo ze asmo? Bueno, alik eta gehixen probaikia gu algarenak ibili. Batzutan ezin garelako ibili eta peniako. Zer dago, adinagatik hola mugatuta? Bai, Nun gurako zeke ibiltia? trenian.
Eta hori zer urren urteako igual? Ezin ja, txiki xantza bakarrik. Txikine buena, pentsatu eta hundixe buena guztun. Ez. Bueno, hola, bajo txifilika, trampan batero ezin da, tramparik. Ez. Txikixei behitxibiak ozteu, ez da, euren zea? Bai. Pentsatu zuen hori bili? Intxable handitan eta hola. Bueno, hemen hilari egin bia da, jente asko torri da eta hilaran han biozue, hemen pazientzia epitima zer badakotzue, edo denpo asko zoia zein zain, edo zela da? Bueno, a ber, ondo pasatzeko behitxo egin bida, hori be esan bida, danontzako leku egon bida. Orduan, itxeitiak ez dutzu horrela molestekin, ez da, badakitzu itxein bidala. Bai, bueno, hilaran egoten gara jolasten eta ondo pasatzen bitartian. Hilaran zauzen bitarkian, zeri buruz ikin duzue berba? Berzetara jolastu bihun, eta harrapo eta berzetara jolastu bihun. Eta horrein artean zein da, aukerarik erakargarri xena zuendako? Horko hori, hemen da buena. Gustatzen dena zain egon, da gero barruan igual denporia motz? Bai, oso motz. Zuketza ere ibili? Bai, baina, zela dakun, 3 bakarrik ezin gai ibili, beste getxotan orduan behar ezin bihu. Hilaran zauzen bitarkian zertarako aprosekin duzu? Berra egiteko, ez da egiteko. Berri bide zeri buruz? Ba gure gauzak, futbola. San Miguel eguna da, eta oinetiko musika bandak San Miguel egundan aldiro urtero ikendo kontzertu eguardixen eta baita aurten be. Eurixa da, plazako holtza gainean dabil kontzertu baiten, hortxe gainean instrumentuak eta estexen busti, eta jendia betorri da entzutera, Etorri da, jentzen be bandiak ebako, bere publiko fidela, eta gaur ben naiz eta ulkirik eta ez ego, basutik eta gorrazolekin, baina etorri da jendia entzutera. Bueno, baina digo jaixak aurrera jarraketan daue, atzo umian txandi ezen zen puzgarrixekin, gaurkoan ikusten duzu, heldutxuak dian antzabe, puzgarrixak eta jinkanatxo berezi bat montado gaurkoan, eta guazen horrei buruz gehiago jakitera. Egun ez da zer da hemen montauta duena gaurkoan kantxe urdinean? Bueno, da jaixetako ekintza gaztelekoakin batera injuna, eta da apurba ze jaixak ez dauz dirigiuta adintarte honetara, eta pentsau du politia izango zala egun bat eukitia dirigiuta guretako. Eta hori, jarri du jinkana ezberdina eta... Zemuz David, jentia zemuz David partizipaian, ikusten du hemen jente asko jauzi jondala, baina ez dakit jondo dabitzen edo? Ez, nahiko ondo David, espero gebena baina hobeto. Bai, eta apurba jolasan puntua da jauztia. Zer da kontuan kortuan hartzen duzuena, ze hemen ikusten du hiru puzgarri desberdin dauzela jarretia, zer da kontuan hartzen duzu? Bueno, lehenengo puzgarrixen hartzen du kontuan zenbat saiakera bia dauen osorik iteko rekorridua. Bigarrenean, zenbatek aguantatzen doin bukaeraino eta hirugarren honetan atzian dagunean bakarrik zelako politia dan saltua. Zaitasuna orduan badako, ez? Bai. Biki behitzat ikusi dut pelotianean, jente lurrea bandala salto bai, baina lurrea baten dira. Bai, ze nahiko irristakorrak eta dira. Eta hemen atzian dagoen, ez dakit, trasto edo, ez dakit, bilurre egoa lemuten da hortik saldo iti, ez dakit? Bai, batzuk ez da behin salto, baina
nahiko exito eukiten dabil. Eta jendeak salto politak egitetu, ala zela da bait. Bai, salto asko politak egon dia. Gaztetxuan esan du zala, bueno, jinkana hau, baina ikusten dut hemen ondiren gaztetxu dauzela, eta mozo zikin dakoteztein nondik zatoz, Jinkana zikinetik. Eta zemuz fanda jinkana zikina. Ba, ondo. Ikusten dut, aurpeiza dane, urrunez beteta gotzuela. Bai, eske uretan sartu bigabe. Eta zein zan helburua? Karameloak hartzia. Hartu zuen karameloek. Bai. Eta bueno, oin zetok egin da hemen, zein minuzue? Izel selfie. Eta selfie hortan zetok egin zatu egitea? Ba, emun biozke argazkia eta inbiu imitau. Ez da egitea zein jagen gehixen guztain zatzuen probia zuei? Igual selfie edo hau edo. Ez da ez du probau. Eta hemen, atrebitze zei salto egitea? Bueno. Altu dau, Ja, baina, bueno. Hor koltsonetia bata. Zemuz moldatuko zei? Ondo, bai. Bueno, aparte, zela doiaz jaixak, ondo? Oso ondo. Guakin zabitzei, disfruta egin jaxitan? Bai. Ondiokan geldiketan da, ezta? Bai. Mozorre guneako gaguak ez, ezta? Bai. Zuek epaileak zorrotzak zai puntuak emuteko orduan? Bueno, batzuk ez datu baino gehiago. Talde bat ola bat abestian, bueno, nagusi dana momentu hontan? Oingoz nagusi dana, ja, hemen La Bomba izeneko talde bat, eta nahiko ondo da bitziken. Baina jinkana, hau da jinkanan parte bat, ezta? Gero gehiago da montauta. Beste bizatidako jinkaniak izango ziala jolas zikinak eta iselfi, eta horrek talde honek jala izter doiaz zatiare egitera. Eta zer da topako baina beste bi proba horretan? Iselfi nitia objetiboa da mungo xau argazki bat oinati herrixana dala 50 urtero hola, eta azmaubiko daue zelekutan dauen eta fotua rekreago inbiko daue, eurak barruan egon da. Eta gero jolas zikina da, bizitzadanean injana burua uretan sartu, gero urunetan eta hola. Orda danetik dako oinatiko jaixak orde bai? Bai. Zuentzat gaztientzat egune eukitio behin importantia, ezta? Bai, nahiko importantia ze hori. Dauz dirigita o ume oso txikinan dako, o ja jente zarramoan dako. Zeuk ez dakit parte hartu diozun edo ez? Ba, gabitz. Alto egin atrebitzeza? Buf, ni ez. Ez. Zein zure proba guztukoena? Igual handauena pelotana. Horbe jauzik da, Ja, baina ez da bain beste altura. Eta hemen, bueltak muten dauen gauza honetan, ez da gizela dagoen izena, baina ez da izemuz moldaketan. Nahiko ondo, ondiok ez gara montau horretan, ez tozko jai, baina... Bueno, hau faltakotan, txiri buelta amatekin igual salto egin behar. Probauku. Bale, eskerrik asko, eta ikusten duzue. Hemen proba egitean jarraiketan daue, eta guen, bueno, gozie jero joango gara pitin bat gaurkoan plazan be, behakatz zopan lehiaketi egongo dalako, eta gu bazen ikustera zertan datzan. Bueno, oinatiko jaixitako azken urtetako klasiko bat, behakatz zopan lehiaketia da. Ja hemen usaina guk igarten du, ez dakit parte hartzaileak zela dabitzen. Ikusten dutenez, zeu behitzet, unon, ja niko martxan dago zeu dana, ez? Bai, gu behakatz zopak egiten da. Hone ikusten dira, honek egin dago buenas migas, ikusten bezalako, nire gu behakatz zopak, betiko behakatz zopak. Orduan, ber. Lehenen urtean apunten zaina, ala ja urte batzuk. Biarrena. Irabazi oso, oinarrate bat ematea. Ondikan ez, aurten espero. Eta, zemuzko, abitz urteten, irabazteko lain edo? Irabazteko lain. Behakatz zopak, bestia miga dira. Zeina sekretua? Zeina zuen sekretua? Kilometro zeroko gauzek. Bertako behakatzak, bertako pistolia eta uxe. Dana kilometro zero. Etxeko produktuak inako behakatzo padia. Bai, uxe. Ez da gehit sekretuik edo bakotzuen errezeta sekretun bat edo aldanak oltau edo? Sekretu egun edako, baina ez dut izango. Ezin jakotu sekretua? Izango, sekretuik. Sekretu horregatia, ez da. Eta aurten orduan irabazteko ikusten duzu, ala... Gente gutxi zela etorrian, uxe espero. Aukera gixeu. Eta probatuko aukeri aukusen zeloko urten dian, edo? Ondikan ez du probatuko. Bueno, alkatio parte hartzen lehiaketan, ez da gehit, zuen sekretua zeinan? Bueno, sekretua behakatz asko, pikante apurtxo bat, eta boixen etxeko tomate apurtxo bat botata, eta boixen, ez dakit. Eta goxo egiten eukitia. Formula sekretuik edo ez da gehit, etxian erakutzeko zeze bakotzen edo?
Ba, ez formula sekretua, ez, ba, fangara etxian iken, eta azkenian hauxe da geixen guztoixak unrezati, eta hoxen erabiltzen du, bai. Azken urtetan klasiko bihurtu da, beakatzopan lehiaketa aurten behin bihurten ostian, betzaten dut, berezu bueltan egotia garrantzitsua, ez da? Bai, gero azkenian eskerketan du, ez da, aurten, oiko jai batzuk, behintzat dakun, eta, gero gisa da, oitura ondisa dakula lehiaketa honetan parte hartzeko, eta zela ez, aurten hemen gauz. Urtero parte hartzen duzu, Bai, azkenek urtetan bai. Ez da irabazteik eukio zuen, ala ez? Premision bat jaso izan du, horrekoan bigarren geratu ginen, eta, gaur ikusiko, Ez da usaino netzet hemen hona da, ez da irabazteko alixoko da da. Usaino da, ordua behona da, hortarako orduan, ikusiko urtetetan. Hemen erain ikusten zau, ez da, ondion gane martxan jarri behik, edo behan dutxo zaitzen, edo... Mariauta gabiz, bai erak eta gu, bai, denak Mariauta. Gaztio epe ikusten da nintzen da punte jendela behagatze sopan lehiak eta honetara, lehen urtia punte desaina? Bigarren aurtengua, beste beguztu ebile ginen, eta COVID-an asuntuekin gehatu ginen, baina ontzen berrio bueltan hemen bai. Esperientzia gozu, lehiak eta honetan? Hoi, izan bieko ez dakit. Irabazteko moan ikusten zai edo? Bueno, ez, gu parte hartzea etorri agarri ikusiko da, irabazten dugu ez, parte hartzea agarria politxea. Zeina zuen sekretua? Hori ezin da esan, ez tala aldamenekoa bentzu ningu hau. Orduan bakotzu zerbait ingrediente sekretu bat edo osai sekretu bat edo? Ingredientia baino itxeko, itxeko modua eta jende zarrai entzun da eta etxeko jende zarrai entzun da eta bai. Orduan etxeko errezetia probaile zaitzai? Hoxe, hortan gabiz. Sorte hon. Kerrik asko. Bueno, zein ja behakatzo pauna itxeko sekretua? Sekretua? Pazientzia hartu eta suabe egin. Ez dago sekretuek, behakazopik ez dago sekretuek. Ez da zuek osagai sekreturik edo zehose berezixi balden duzuen behakatzopa biteko? Ez, saldia, behakatza, ura eta kaiena bitimat. Lehen urtea parte hartzen duzuela, urten desente? Ez, ni atzaneko txapeldun izan nintzen. Txapeldunak gabitzu harrietan, hor? Bai, txapeldunak izagitzei, bai. Eta urten berriz irabazteko lain ikusteza edo? Asmoa bai, baina, ikusi bida. Bikotiak laguntza honen mundutzun, ala... Bueno, etorri dira hona bikotiak, uxe. Orduan ondoko pokete zai? Bai, oso ondo. Nagazopa, ona urten zatzu orduan. A ver, torri geho probaitia. Hori juezak erabakiako, Hori da. Usaina benetzat ona bota edo, Bueno, a ver, gero ze erabaiten dagoen. Keia, eta ikusten duzu martxan dago zuen, ixixe preparatuta hau, zemuz fan da urten gua? Bueno, gure ustetan ondo, ondiokan faltesaku, azkenengo zeok ikutu gitia, baina bai, gure ustetan ondo. Azkenengo detalle sekretutxoa falta ez da, botateko igual? Biztaku, ez da sekretu, ez da biztakuok. Eta izuen resetia, sekretu zehose berezixea gaun, ala... Ez. Hoxe, saldian pikantetxua neurrixean, agatza eta etxexat. Beste zei izan lehken, beha usain ketia, bere zeien joan da izan, baina ez da. Bestiok pazientzia esan duzko dela, klabetakoa. Goido, pazientzia. Lehen urtea parte hartzen duzuela? Ez, hirugarna. Oinarte premisioiko saririk onda edo? Bai, lehenengo urtean. Txapeldun? Ez, batek bigarre begatu dira, eta gu. Bueno, orduan igual, bigarrenetik lehenengo postu pasatzeko ordua jau da. Bigarren gaiak atzea ez dako zeik. Salto txoi emun imida? Lehenengo, hoi da. Salto hoi. A ber, irazti dutzen, txapela, ez dixe permisio hauen, baina zozen entzat etxea eroati dutzen. Hoi da. Lana balixi izan dizela, Hola, hori. Zurea, egoitzean dioki betea, ez da irutan
Menikaski ongi du gagina Horrela benetan maitatzeko grina Gandik urrunduko bazina Sakituko nuke bihotze amina Menikaski ongi du gagina erakustera, eta, bueno, albada saltzera, bai, gure produktua. Bai. Gaurkoan hemen zaudete, ez dakit ohikotasunean edo etortzen zareten zuek azoka honetara, gaurkoan lehenengo aldia denez? Bai, urtero, normalian urtero jartzen dugu hemen herrigunean postua, eta gero larun batero oinatiko azokan postua jartzen dugu. Ba, egarri dugu, udako produktua dana, bueno, pixka letxugak, kalabaizinak, alberginak edo berenjenak, eta, bueno, kipula eta piperra eta lekak eta tomatiak, eta gero ia pixka negukoa bai, asak, kalabazak, kurruak, zerbak edo azelgak bai, eta horrexen, pixka denetari daukoguna oin, saltzeko eta erakusteko. Euraldia, zoragarria, ez da? Gaur, zoragarria. Herri eguna bueltan, ez da? Eleante. Bai, eleante. Hementxe ganau artean egin dugu topo zuekin. Bai. Zari zarete azoka ikusten gaurkoan hemen ganadua gune hau? Oso ondo, porque nibe baserritarra naiz, Baserritxarra, ezagun izango dituzu bertan dauden orduan animali hauek, ez da? Zer dago bertan ikusgai? Batzuk bai, baina bestatuk ez, osea. Kuadrilla, bueno, zuik hemen, familixan zase herri eguna ospatzen, ez da? Baserritxar erropak eta soinua jantzi zen moduz doia? Ondo, guztua zabitzen? Bai, guztua, umie guztua da betzen artien gube guztua. Eta zein animalia eta ikusi dituzue zuik hemen? Beixak, ardixak, astuak, txekorrak. Pilo bat, ez da? Eta zein da zuri geixen gustau jatzun animalixak? Honek, zaldixak. Ponixak. Eta zeu gainean ibiltxea gustauko jatzun, ez da? Bueno, hementxe, herri eguna oinatin, jaixetako eguna ondisa, egualdixa lagun eta ganaua be etorri da azokara, ez da? Torri ganau da baina gutxi. Behik eta ez toke torri eta gutxi. Baina afitxi lehen batzuk kampaina eta bestia ba. Oin legiak eta aldatu itxue, gero eta saiaue eta igual ekarriko da horrek bebaitxa oitxuria edo tradizioa galtzera edo, ez da? Bai. Nola ikusten duzu gaurkoan azoka hau? Hombre, betiko antzera nik usteo flojo txu hau. Behi ganadua gutxi etorri da, jarri dian baldintzagatik, sanitario alditik eta hola, lagundu baino gehiago atzera botatzen daulako jentia. Artistautzak ere badauka hemen unibertsitateko klaustro ederre honetan, bere gunea azoka honetan, eta zeu bertara gerturatu zara, zeure produktuekin, zeure sorkuntzekin, ez da? Baixe da, bai.
bueno, nik ilustrazioak ditu eta gero euskarri ezberdinetara moldatzen ditut ilustrazioak, bueno, kamisetak, kuadernoak, boltsak, bixerak, pixka denetik. Bueno, unibertsitateko klaustroan zuek ere zeramika ekarri duzu artisautza gune honetara, ezta? Bai, zeramika erabilgarria eta oso pozik etortzen gara Oñatira. Pozik etortzen zarete Oñatira, ez delako lehenengo aldi izango, zenbat urtetan edo etorri zarete pila bat edo? Ez hainbeste, baino urte hauen utzuneare sumatu dugu eta klaustroa etortzea olako paraje ederrera eta bueno, jendiare bai oso jatorra eta gustora etortzen gara bai. Ikusten dut hemen poltsak ekarri dituzula, ez? Zer da gaurkoan zukona, zeuk eskuz eginda ekarri dozuna? Bueno, ingoan ekarri ditut poltsak eta neceserrak. Zer moduz doia gaurkoa, herritxarrakona gerturatu dira? Bai, jente asko dabil, ontsi hasi da, Goizien lehenengo orduan oso lasai egon gara, baina oin, derrepente etorri da jendetzia bai. Indartxu itzuli da, herri eguneko feria azoka hau? Bukaeran esango, ez dakit. Ez ki goiza lasai fan da, orduan ontxe, hemendik aurrera ikusiko da. Bueno, bikote hementxe mailan eserita zaudete zuek azukaz gozatzen, baina hobeto esan da gaztaz gozatzen, ezta? Bai, hoxe, edarra gaina kalidade oso ona, nik uste dut urtero gero eta kalidade mejoratzen goiezela eta oso ondo. Herri eguneko klasikoetako bat izaten da, gazta lehiaketa aurtengoan zenbat gazta dastatuko dituzue, zer nolako kalitatea dago bertan eta zer nola ari zarete zuek pasatzen? Kalitatea ona, gero eta hobeto, lehen esan dutena, 14 gazte presentatu dira, eta beti goten da diferentzia, batek komedade getxo, gutxitxo, zikatu getxo, baina oso ondo, oso ona kalidatu, oso ona. Asko ari dira taloa dastatzen, baina hemen benetan meritua daukana zuzara. Bueno, danan apillin bat, emazia... Bueno, hoi geizki bezen etorriko, baina hurrengo urteako proposamen hartuko. Zuk daukazu taloa ona izateko sekretua da? Bueno, sekretua baino parte importanteena, gero talua ondo jobi da, eta plantxan be ondo egin, hasi genik ustote sekretu baino gizio, aseria emuteko parte importanteena bai. Nik uste dut, egualdia ederra dauela talua jateko eta taluak ederra dauz jateko bai. Osea, bize be ondo. Urtero egiten dugu hemen zuekin topo, txosnagune alboan jartzen duzu zuek hemen zuen postua. Aurten zenbat talo egingo dira? Nik uste dut 1000 gora, baina guk ez du kontetan zenbat egiten duen, Gu bakarrik egiten du bezan hartien nahiko, venga jota egurre talua jo. Egon gara, masa egiten duenarekin, hortxe taloa jota dabiltzanakin, eta zuek azkenengo pausua herritarrengana taloa heltzeko. Bai, ala da. Hau da, ikuste duzu, evoluzio noa doian dena, ez? Eta gu azkenengo gentiari jaten emoten. Hemen ikusten dugu, Irugiarra, Txoixua, zer talo dago hemen, ze aukera? Aukera da, Irugixarra eta Txoixua. Adibidez, txokolatia zer bai unmen batzuk nahi badute, baina, hori da, Irugixarria eta Txoixua. Esan digute 1000 talo baino gehiago banatuko direla gaurkoan hemen herri egunean. Bai. Gu ez dakit, nek ezin jotzut esan, baina bai. Hemen landalan zabiltzatelako herritarra gozeti daude, zer da herritarrek gehien eskatzen dutena? Tradizio edo ohitura den txorixoa, txistorra edo Irugiarra? Irugixarria bai, eta Txoixua, nik uste bai. 50-50. Zeure gustokoena? Nire gustokoena, nire Irugixarria gustatzea. Eta Txoixua bai, eta gero da bokadillo bai, Azokan eman dugu bueltatxoa, taloare dastatu dugu, ze ona zegoen gainera, eta nola ez, estarria ere busti behar dugu. Aurten, ohi bezala Euskal Herriko hainbat toki ezberdinetatik, zagardogileak etorri dira herritarrei zagardoa dastatzen emateko eta estarri hori bustitzeko. Eta lehenengoz, Debagoieneko zagardogileak Aramaiotik ere etorri dira.
Plazan eguzkisa gogor joten dau, baina gaurkoan ez dau berotasunik, Sagardobaz eztarrixa blai bustitxa duko herritxarreketa, ezta? Bai, giro egarra, azkenien, eskarrak, egualdi hau inda nahi. Jendiak eame gehiago ingo hau, eta... Urtero moduan hemen, Euskal Herritxik hainbat lekutatik etorritxako sagardogileak bertan da, zaurten debagoieneko Aramaixo barrak etorri die, gerturatu die. Sagardogile bakoitzeko zenbat kaja edo, zenbat litro ekartzen dituzue? 8 kaja sagardoteiko, da 27 sagardotegi uste dagoela, da 8 kajana. Badie kajak, baina herritxarrak be asko die eta egarriz da, danentzako laina jaukote da. Bai, jendia zekoa. Zeuek nondik etorri zarete? Ataundikan, urbitarte. Badaukazuen herri egunean bertara gerturatzeko diturarik? Bai, urte amazkiu, Igual, 20 urte etortzen. 20 urte gaurkoan ere hemen, utxik egin gabe, zenbat botella, zer ekarri duzure? Ekarri teu, 86 botella, 8 kaja. Hala esateiko ekartzeko, beak esateikoena ekartze du denok. Bertarrak egarri dira, denentzako helduko ote da? Helduko da. Ba, asko daude, así que helduko da. Giro paregabea, ez dakit astatzeko aukerarik edik dituzun gainerako sagardoa. Ondio, baino gero bai, Gioxo, nesiko beha, geho. Aurtengo usta ona? Ba, hau bai, hau 21 batekoa da, aurtengo ikusin behar, baina hasi egiten da. Aramaiokoak ere aurkitu ditugu hemen sagardoarekin etorri zaretela Euskal Herriko hainbat txokotatik, bertakoa tokikoak ere badaukalekua, Oñatin herri egunean. Bai, noski, claro que bai. Bertan gaz eta baiaran bertan gaz eta, bueno, herri horrez egon ginen, claro. Aramaiotik etorri zarete, aurten baina, zuzen banabil, lehenengo aldiara, ezta? Bai, lehenengo aldiz, bai. Ekarri duzu sagardoa, imaginatzen dut dena bezala, ekarri dituzuela 8 bat kaja. Bai, 8 kaja ekarri dugu, eta gero erakusteko itxen dugu produktu batzu, sagar mostoa, espumosua, bueno, olako gauza batzu. Kriston giroa, jente pila bat, oso pozik. Bertakoa izan da, herritarrak gerturatu dira gehiago, jabetu dira, hemen debagoieneko usta dela hau. Bai, etorten dira, eta, hombre, Juana, bezeroak, eta azkenien, gustora jentie gustau itxejako etorti eta bai. Denentzako helduko ote da, hori da asko esaten duten kaldera, helduko ote zen guguri sagardoa. Marxa hontan laizter bukatuko die, baina, ordu biat karte egon bigare, eta, hortxe biliko da, bai. Hementxe, sagarra izaten da protagonista herri egunean baita, sagardoa bai, baina sagarraken egindako zukua ere bai. Zukua bai. Aurten nahi da oso gozua. Euski askoken, azokar gehiago gozua. Ekarri duzu bezuek, zenbat litro sagardoa ez, zuen kasuan, zukua, zenbat litro ekarri dituzue? Berren bat litro inguru. Ekartzen da sagarra, barkaiztetek, prentza hontan sartuta txipitu eta prentzauta etortzen da. Hemen bakarrik egiten da, prentzi beteta. Hemen egiten da, prentzia honekin, ez dutu, eta hemen behetik urtetan da, basumuak. Naturala, fresko eta dulce urtengoa. Bai, goizien fresko goten da eta torten da, frigoririkoen onda bezalakoa. Parrandan ibilita, bixamonari aurre egiteko indarrak ere hartu behar dira eta horretarako bapo bazkalduko dugu datozen minutuetan Oñatiarrekin batera Subikoak kiroldegian egin dute herri bazkaria. Batez maite mindu nintzen, erostik ikasi dut jangabe bizitzen, zenbat maite zaitudan, zer dudan sentitzen, esan nahi dizut baina. Kuadrilla, zer moduz da herri eguna? Oso ondo. Ikusten dugu gainera egun aurrera doala, indarrak hartu behar direla, eta horretarako ona maiaren bueltan etorri zarete, zertara? Basketea eta, ambientian egotera apur bat. Zan ere, Subikoak kiroldegian herri baskari egin duzu, ezta? Bai. Urtero etortu zarete zuek herri eguneko baskari honetara? Ez, aurten lehenengo urtea izan da. Eta zemuz doa baskaria orantxe jarri zarete, zer jango duzue gaurkoan? Ez dago. Zer dan ere ez dakizue? Oñatiko jaietako bixamon horrek. Marmillakoa eta
okela gixaua. Gustoko menua orduan. Bai, oso ondo. A ber, probatu. Ja, hola, telebiztan nahi behar da. Giro darrian zase hemen, zuek maixan bueltan bildu zaie baitxa, bapo baskaltzeko. Zeintzuk etorri zaie? Ba, urtero mauan, kuadrilla oso etorri gara hor. Zenbat urte dela, etorte zaie zuei herri egunean baskaltzera ona baskarira? Hori zelek esan, asko. Egisa da, pentsatzen dugula, herri baskaria antolaketan bada herri mailan, ba, aukera ona dala parte hartzeko eta urtero etorten gara. Jarrak hartzen jarritxa lagun artean bapo baskalduta, parrandak zela ingo dau behin, zabela beteta aurrera. Bueno, aldugun dana egiten dugu, celebra egiten dugu aldugun dana. Osea, que gaur, ba, bueno, aguanta egiten dugun arte eta hurren egunetan bebai. Nik uste dut gaur zu etorri zarela herri baskarira, oinatiar guztien aldetik goze handienarekin. Bueno. Gozetik etorri zarela? Bai. Ikusten dut platoa garbi dagoela hemen. Bai. Dena janduzu? Bai. Eta zer janduzu? Makarroia, tomatia eta txorixuak. Eta ikusten dut hemen lagun artean etorri zarela, laguntxo gehiago barreskarroari dira, kontatu guri nortzuk etorri zareten zue baskarira? Aman kuadriakoa. Aman lagunekin etorri zareten? Bai. Amatxok entzuten ez gaituela. Zeintzu dira parrandan zintzoagoak. Amatxo eta bere lagunak ala zue? Denok. Dana zintzoa? Bai. Bueno, hementxe lagun artean giro honean bildu zaie zubikoan, herri baskari xaitzeko ez da? Bai, hoxe, bai. Zeintzuk etorri zaie? Ba, bitu, etorri gara, kuadrilla borbezakin lau bikote, edo, bueno, normalian, bueno, betidanik etorri izan gara, eta lehen, ba, kuadrilla luze bat egoten ginean, seme alaba gaztiak eta hori. Baina oin, ba, nagusitu india, eta ja, ba, ez tozko lagunak, eta neurak euren aldetik faten dia normala dan moduan. Eta, ba, hementxe, oso ondo, ba, gildiketan garenok etorten gara. Batzuk be faltaseaku, aurten bereziki, ba, faltaseaku lagun bat be bai, eta, bueno, ba, behakin akordau gara bereziki gaur. Eta holaxe, baina, bueno, aurrera indi da, eta oinatiko jaixa, ba, aurrea beti. Ondo pasatzen ari zarete? Bai, oso janari ona dau. Oso janari ona dago, zer dago jateko? Makarroiak. Zue prestatu dituzue? Ez. Zuentzako, San Miguel jaietatik, Errosario jaietatik, gaurkoa da egunik onena eta baskari onena, ala ez? Ez da gehi. Bueno, hau eta errosixo bixamona. Gaurko eguna eta errosixo bixamon eguna, ez da? Eta nire amaman etxean baskaldune den eguna. Hombre, zure amaman etxeko baskariak gaurkoa baino hobea izango da, ez da? Bai. Pizka bat hobea, ez da? Zer prestatu zuen amamak? Kroketak, fideo sopia eta solomua. Ba, hurrengoan gu ere zure amaman etxera baskaltzera ona zubikora herri baskaria etorri gabe, Eta baskari batetik beste baskari batera egin dugu, izan ere Gaztetxe kanpoan zeukin zeuk jan baskaria antolatu dute, mahaiaren bueltan kuadrillak beraiek ekarri dute prestatuta edo erosita jatekoa. Bueno, kuadrilla, baskari baten egon gara, Zubikoa kiroldegian, eta orain Gaztetxe kanpora etorri gara, hemen zuek ere baskari antolatu duzuelako herri eguna ospatzeko, ezta? Bai, hori da. Bai, hementxe gauz bai baskaiten. Baina baskari batek eta beste batek badauka berezitasun bat. Han prestatuta izan dute, mahai gainean jatekoa, kasu honetan zuek zuena ekarri behar, zeukin zeukan baskaria egin duzue. Bai, hori da. Hemen Gaztetxeak antolaketan dau, maixak jarteko, eta gero guk oetxetik edo bokadioak enkargau eta hona etorten gara eta danak elkarketan gara hemen baskaiteko. Bueno, zuek, zer ekarri duzue gaurkoan menu hemen bapo baskaltzeko eta indarrak hartzeko? Gu bokadio batzuk, eskatu hor taberna batian, eta hori da. Bueno, gidarrian zasezuik hemen, behintzeke izpetan baskaitxe. Eleante. Aukakua, eta hoi behandu egin gala, Zeukin zeukan dau, baina... Neuk, presidente. Zeu rutan, aileu zei berandu, zer izen da gaurkoan hemen baskaltzeko harri duzuna eta baskaldu duzuen? Baskaiteko, nik gutxi egit, honeik egarri baina. Hoi asko eskatu. Hoi asko parea eskatu du eta horrekin. Gola untaiteko. Eharra. Bixamona? Bixamona? Pitima gai, Pitima gai. Hota sortixia gorra fanzan. Gaur ja urrian batien gaz baina. Bai, gauza eta bestiak harten dau, eta... Etxea batia gozta, eta... Nola guak.
Bueno, aurten hemen txosnagunean nintzen da Baskari hau, aurten hemen gaztetxe kanpoan egin jozue. Urtero itzen dozu zuek Baskari honetara, zeukin zeujan honetara etortze zaia, ala ez? Ba, normalian ez, baina aurten zizenak garrapo dozku, ganoa gutxi dau, kuadrian, da, ba, atzenean, atzenengo aukera moura, gaztetxian. Aukera txarra ez, baina. Ba, igual honena, Ze moduz hemen herri Baskarian? Ba, oso ondo. Herri Baskarian, zeukin zeujan Baskaria. Zuek karri behartzen duten Baskaria, baina hemen plato utxi dago. Bai, hemen, beitu, paella. Epa... Eta gero, ondo portakien garen antzat. Petit Suisse. Ondo. Horiekin ja, parranda botatzeko prest izango zarete. Hombre... Bueno, zu, Bartzelonatik etorri zara? Bai. Bueno, herri eguna ospatzen zabiltzate, ze moduz doa? Oso ondo. Ondo, gustora. Nortzu bildu zarete hemen, gaztetxe kanpoan maiaren bueltan? Ba, kuadrilla eta ba, lagun batzu bexau. Bueno, barria mangoa, Bai, hain nondik etorri dian. A ber, deno, kanpotik etorri zarete gaurko egunean herrira ala? Osa, kanpoan bizigarena bai. Asko bildu zarete orduan, biltzeko aitzaki bada behintzat egun hau. Bai. Euskal tradizioa du oinarri oinatiko jaietako herri egunak eta tradizio hori oinarri hartuta aurten Gipuzkoako aizkora txapelketa hemen Foruen plazan izan da. Nor izan den irabazlea? Adi! Mikel, Oñatiko plazan jokatu da Gipuzkoako aizkora txapelketako finala, herri eguna ospatzen ari dira oñatiarrak, zeu, baina lehian ibili zara, sorionak lehenengo eta behin, zeu izan zara irabazlea, sorionak. Eskerrik asko, bai. Zer moduz joan da gaurkoan finala hau? Bueno, guztua ez, irazita bat ez, zangoet ez. Egin ezan, pixka, bilor pixka den torneiz ez, aspaldi pixka nekautxa margen nabil ez, da azken bi aste hauetan ba deskantzatzi betzeut ez, etortzen nintzen, rekupera nintzen, da gaur bilor puntu horrein torniko naiz ba behotu goten nintzen da ez otetan ontago, baina, bueno, gauza ondo hartzen die eta gorputzak errespondidu dit eta irazituko da eta guztua. Bueno, hortxe izan dituzu aurkariak ere bai, zer moduzko aurkariak izan dira? Ez, oie ez da ezek entzei ez, oie txikilere ikustea aurten Eurozko konpan behar iraziu ez, da oie egin etxeko lana ondo itez baldin mezu ez da iraztik ez, da gaur ba ondo itie tokauza eta horrexe ondo hartzen du. Ondo egitea tokatu zaizu hemen aizkoran lehian ibilizaren horretan, zer sentitu duzu, zer izan duzuzuk buruan? Bueno, ba, lehen hemen 3 txapel badauzken da nahi dun ez, ba, laugarren bat ba, aspaldinen gaina aurten biluan ere puntu egon denin, txapeliko bendigen etxea eman behez, da nahi nun, urtik gatzeo bagarren bat bintzat atatzi da gaurko hori buru naguen da hoxe lortuet. Minutu, 3 segundetan, Mikel Larrañaga, hartzen aztekiarra. Guztik egin da, eta etorri zaten guzti, eskarrik asko benetan.
Hauxe da, gaurko mozorro izarretako bat, sekulako arrakasta eduki dauena. Ongi etorri Oñatira, Eskerrik asko! Zer moduz? Triste nau. Honi emun bi, bastante pekatu eukiko txuta. Pekatu da? Triste zela? Triste. Ba, ama hil, da, ez dakiu ja, arratantekan bokaio zein prepabi usten ez dakit. Honek ez dakit ez egiten. Camila ez dakit. Charles, my love. My love esaten dut. Zeuk ikasi bian. Ba, baina ez dago nik edadeik ez da. Jo lehenoren musiki finita. No joko. Hola, tranquila, musika tranquila, loiteko mogua. A ber, lo hartzen dagoen ja. Nek torri bieko el bokaio egertegata honi. Bestela, bai. La botoia ondo jastea. Bai. Botoia ondo jastea, bestela ez daki. Ez daki. Torri bieko oso. Bai, bainokan bai. Bate, eukileko. Hemen atzea urten bio kajatik, bokaio ertatuta, zozik bestela. Hirugarren unian, urteni. Honek emondoz piztia, eta emoten dau, erenzugia diela, ez dakit zuri botatzen dozuen edo zubakuak zaien? Intentzioa esan muka, martilloak ineta, baina urte da regular, apur bat. Erenzuge, dragoia, bestia, kokodrilua, bueno. Zeratik urten dago alapo, behandu ibilizeilako edo? Bai, bastante behandu. Azkenen momentu niken dut, eta... Baina jakineko esaten da, noiz da errameixo bixamon eguna, ez? Bai, hori, baina, beti jarten geben kuadriako whatsappien, eta, igual, ja, desibimiako disfrazauta beti azkenen momentuan. Batzuk safari mozorrua badako, animalitxepe ikusten ditugu, baina beste batzuk, uste behar ikusten dut konsensorik ez dela egon, edo iritzi desberdinak egon dira, eta zuen trajea adibidez mozorrua zerena da? Harley Quinn. Eta horri ze lotura dako lehoiekin adibidez? Ez dakit. Baina ez da usazea zarre? Ondo konpontze zaidanok? Bai. Primeran orduan. Bueno, familixen endo zue plana? Ba, bai, azkenean ja umepiak egin gabit, eta bai, dano batera, ze politia hori baino. Ikusten dut, kamarakin, ez da, pinimada safari fotografikoa, ez da, ekarri duzu? Eiztarin batzu behorti da bitze, baina, bueno, horrei pelagun dakuta. Eta zen olako animalixek ikusi dituzue gaur? Ba, zebrak, lehoiak, zugen bat, unikornua, bueno, elefantia. Txori handi bat bai, ez dakiguna oso ondo ze klasetako txorixa, baina horti dabil, tximeletan bat bai. Aurten mozorrotu gabe etorri gara, koloretsu etorri garen arren, baina mozorrotuta dauden kuadrilen albora gerturatu gara. Bixamona badaukagu pixka bat, errozaixo bixamon eguna ospatzen ari gara eta maiaren bueltan bapo bazkalduta ia indarrak hartzen ditugun borobil bukatzeko aurtengo Oñatiko jaiak. Ikusi kuadrilak nola mozorrotu diren eta zer bazkalduko duten. Welcome to the Basque Country, viva la revolución. San Joan zueku da pizten duteta, zugarrak murdin zorginak, San Martzialetan coge la escopeta, neskek armatiroku. Bueno, bikote, zuek elegante, Romatik edo nondik etorri zarete? Greziatik. Bueno, aurkeztu zuen burua, nortu zarete gaur hemen errozaixo bixamon egunean Oñati? Gu isuetan naia gara, eta gure disfraza da Y, I, eta gero griego estantzika, eta hori. Zela bururatu zitzaizuen zuek gaurko egunerako horrela mozorrotzea? Izatzen da bastante justo gehitzen denporaz, eta izan zen bateko ideia bat, eta hola urten zen. Bueno, ikusten dugu hemen balin pila batero, zer dira hauek, balak, non dago zure eskopitxo batzuk? Han jareot, Bazkaileko lekuan. Gaur eguraldia tope, errozaixo, bixamona egiteko, zer? Larrei, bero larrei, baina bueno, es lo que hay. Zertaz mozorrotu zarete zueko harri? Guerrilleras mexicanas. Aurretik asko eraman dizu, denbora asko pentsatzea edo erabakitzea hortaz mozorrotu? Ez larrei, baina bueno, guztua gehatu gara antzunakin. Bueno, zeurekin topo egin dugu, herri eguna oraindik biziri dago Oñatinero? Bueno, gaur disfraza edo tokau da, baina... Horkoan mozorro eguna, horrelaxe mozorrotuta bukatzen dituzu Oñatin jaiak, zer moduz doa errozaixo bixamon eguna? Oso ondo.
Bixamon handiarekin ero gutxikin hasi duzue. Hasi askokin eta bukatuko duzue gehiagorekin ero alderantzi? Aldrebez, ba. Bueno, zertaz mozorrotu zarete zuek kuadrilan izan ere, gaurkoan kuadrila mozorrotzen zarete, ezta? Bai, gu mozorrotu gara euskal mitologia, eta batzu sorginak, lamiak, eta bala. Bilboko Marijaia irribarrez, agurtzen du abustua, antzarretan busti gaitezen bertan, uda bukatzea da. This is the fiesta, Euskal Herria living the fiesta. This is the fiesta, every day is alive. This is the fiesta, Euskal Herria living the fiesta. This is the fiesta, every day is alive. Ikusi duzu ez zezena nun dagoen? Oñatiarrak ausarta dira, zezenaren aurrean jarri direlako errekorteak egiten, baina... Mikroa? Ez que, a ber, seguros, venga. Nun dago zezena, ikusi duzu zuek nun dagoen, Oñatiarrak ausartak dira, jarri dira zezenaren aurrean errekorteak egiten, baina ni badazpada hemen nago babestuta. Ez dakit ausartuko tena zein zezenaren aurrean jartzen, Ai, badatorrela, badatorrela! Ikusten duzuen lagun berriak egin ditut hemen Oñatiko jaietan. Primeran ibili gara, parranda handia bota dugu festarako, gogotsu etorri gara eta bai San Miguel jaiak eta Errosarixo jaiak ospatzeko Oñatiarrekin batera. Zuek ere gurekin gozatu ederra hartu duzu, ezta? Lasai, lasai, bixamona da, noi etorri zaigu pixkatxo bat, baina atxeden hartuko dugu. Hori bai, adi egon laizzer itzuliko gara eta jai gehiagorekin arrasate aldera egingo dugu ziztu bizian Maritxuka joi eguna badatorreta. Baina gaurkoan saioa borobiltzeko, Deabru Beltzak taldeko kideek kaleetan barrena eskainitako ikuskizunarekin utziko zaituztegu. Adi, pirokteknia eta guzti erabili dute. Badakizue, bixamonon guztioi eta laizzer arte ondo izan! Deabrua gara, deabrua gara, deabrua gara. Betetako zerua, zerua bada, bezazitako